Kaixo, ongi etorria. Proportzionaltasuna lehendik ezagutzen dugun gai bat da, eta horregatik sarrera gisa emango ditugu hiru hitzen esanahia eta gero hasiko gera poliki-poliki problema berriak lantzen. Eta hitz horietako bat zein da? Arrazoia. Zer da arrazoia? Bi zenbakien arteko zatidura. A zati B. A eta B zenbakiak dira eta izan daitezke osoak edo hamartarrak. Hobeto ulertzeko errezeta bat dugu hemen, 4 pertsonentzat bizkotxoa. Eta jartzen du 2 arrautza, 3 neurri irin, neurria esaten dugunean zer da? Jogurtaren ontzia. Badakizu bizkotxoak egiten ditugunean, marrubizkoa baldin bada, erabiltzen dugu jogur bat, marrubizkoa, edo limoizkoa baldin bada, limoizkoa eta horrela, eta orduan pote horiek izaten dira neurriak. Orduan, 3 pote edo 3 neurri irin, 2 neurri azukre eta neurri bat oliba, ezta? Eta 16 gramo legambia, hori poltsetan etortzen da. Hori da oinarria egiteko bizkotxoa. Nola egingo genuke arrazoi bat? Jar dezakegu arrautza. Eta pertsona. Hemen ze esaten du? 4 pertsonentzat bizkotxo egiteko 2 arrautza erabili behar ditugula. Orduan izango litzateke 2 arrautza 4 pertsonentzat. Hau zer da? Arrazoia. Eta izateko proportzioa ze behar du? 2 arrazoi berdinak izatea. Nik honi jartzen badiot 4 pertsonentzat izan beharrian 8 pertsonentzat. Eta erabiltzen baditut 3 arrautza, proportzioan al dago? Hau da, 2 zati 4 da 0,5. 3 zati 8 ez da 0,5. Beraz, bizkotxo hau eta bizkotxo hau ez da bera izango. Zapore desberdina izango du. Zergatik proportzioan arrautza gutxiago ditulako. Goazen pentsatzea irinarekin. Irina. Eta pertsona. Hemen jartzen duena da 3 neurri behar ditugu 4 pertsonentzat. Orduan, hemen da 3 laurden bere proportzioa izateko, ez, 3 laurden baldin bada arrazoia, eta 8 jartzen badugu, zenbat beharko genuke? 6. Orduan, hau bai da proportzioa. Hemen ez dago. Hau kenduko bagenu, 3 hori kendu, eta jarri adibidez 4, orain bai egongo litzakela proportzioa. Sukaldean lanean ari geranean, proportzioak mantendu behar dira. Bestela, betiko zapore hori edo gu nahi dugun hori ez dugu lortuko. Azukre gehiegi botatzen badugu, edo arrautza gutxigi, edo oliba olio gehiegi edo gutxiago, eman behar da proportzioan. Orduan, hau da proportzio bat. Zergatik? Arrazoiak berdinak direlako. Eta hemen ere bai. Orduan, nik hemen 8 pertsonen ordez jartzen dut 10 pertsonentzat, zenbat beharko nuke? 5, proportzio 5. Eta zergatik da hori? Proportzionalitasun konstanteangatik. Nik zatiketa egiten badut, beti atatzen da zenbaki berdina. Eta hori da proportzionalitasun konstantea. Zenbat da? 2 zati 4, 0,5. Eta 4 zati 8, 0,5. Eta 5 zati 10, 0,5. Orduan, proportzionalitasun konstantea da 0,5 kasu honetan. Arrautza pertsonako. Eta hemen, irina eta pertsonen artean, zein da proportzionaltasun konstantea? 3 zati 4, 6 zati 8, hemen da 0,75. Nik baldin badakit proportzionaltasun konstantea zein den, ematen badidate, adibidez zenbat pertsona, automatikoki atera dezaket zenbat arrautza behar ditudan eta horrela. Eta honekin bukatuko genuke gai honen sarrera. Badakizue zerbait gehiago jakin nahi baduzue, igazko bideoak ikusi behar dituzue. Beste bat arte, agur!